Artea sentitu egin behar da, ikusi, entzun, ukitu eta sentitu. Eta lan bakoitzaren aurrean gaudelarik, artelanaren eta geure artean sortzen den erlazio horretan oinarritzen da artelanarekiko aurrerantzean izango dugun jarrera. Elkarrizketa horrek baldintzatuko du artelana gustuko izatea ala ez. Baina arte garaikidean sarri gertatu ohi zaigu artelan baten aurrean ipini eta ura ez ulertzea. Zaila egiten zaigu kasu askotan egilearen burua ulertzea, ark helarazi gura duena identifikatzea. Eta ez da hori gainera artelan batek lortu gura duena. Artelanak lanaren eta ikuslearen artean sortzen den sentimentu edo elkarrizketa du helburu. Ikusle bakoitzarenean elkarrizketa horren gidoia aldatzen delarik. Eta zer gertatzen da artistak lan hori sortzeko bere baitan garatu duen barne prozesuarekin? Berez, prozesua artista bakoitzaren adierazpen lengoaiaren barne dago. Prozesu horrek argitu ditzake emaitzaren ñabardura asko. Baina zergatik dago horren informazio gutxi erakusketa bat osatzen duten obren eta haien prozesuen gainean? Hildo hori apurtzera dator Process in Dialogue erakusketa. Koldo Mitxelenako erakustaretoan Daniel Canogar eta Stephen Dean artistek sortutako lanak daude ikusgai. Elkarrizketa etengabekoan, lanak euren artean eta lanak eta ikusleen artean. Erakusketaren helburua baita artistek euren obren gaineko informazio baliotsua ematen duten elementu ezkutuetako batzuk erakustea. Cecilia Andersonek egin duena da bi artista aukeratu, direla alde batetik Stephen Dean eta beste alde batetik Daniel Canogar, eta orduan bien arteko nolabaiteko elkarrizketa bat edo sortu du edo beraien obranen bitartez, eta baita ere pixka bat garrantzia eman nahi zaio ere ikusleak nola erlazionatzen diren bai artistekin eta bai bere obrekin. Eta guzti horren atzean, ze prozesu dagoen edo behintzat ze iristen den gugana edo. Eta bi artista horien arteko elementu edo ideia elkarlotzaileak 4. Kolorea, obra guztietan oso presente dagoena, memoria, autoreena zein obrena, esperientzia kolektiboak eta ready-madeak. Badakizue ready-madea Marcel Duchampek asmatutako kontzeptua dela, egunerokotasunean erabiltzen ditugun elementuak testu ingurutik atera eta beste zentzu bat emanez aurkeztea da oinarrian ready-madea. Izan ere, Dean eta Canogarrek eguneroko objektuen irakurketa eta interpretazioarekiko interesa dute. Bi artistek tresna horien bitartez kontatzen dute orainaldia. Arte garaikidea gure garaiko artea da, ez? Orduan bietan oso ondo islatzen da gure jendartea beraren nolakoa den, ez? Ze ritual egiten ditugu kasu batean, ze material erabiltzen dugun, ze material baztertzen dugun ere beste askotan, ze memoria galtzen dugun, eta horrelakoak orduan, nik uste, bien kasuan ere, beraien prozesuetan argi ikusten dela nolabait, gaur egungo artean dauden hainbat kezka eta hainbat kontu. Kolorea, memoria, esperientzia kolektiboak eta ready-madeak. 4 elementu lotzaile eta 2 artista. Memoria da bai artistena eta bai igual personena da gure jendartearen azta. Orduan, alde batetik Stephen Dean pixka bat esperientzia kolektiboen memoria edo saiatzen da jasotzen hainbat ekintzen bitartez edo hainbat gauzen bitartez. Eta Daniel Canogarrek egiten duena nolabait ez bakarrik memoria berea edo memoria kolektiboa, baizik eta baita ere saiatzen da nolabait materialen memoriak berreskuratzen. Hau da, kableak direla, DVD-ak direla, horrelako gauzak, memoria jasotzen duten gauzek, edo sortzen duten memoria hori berreskuratzen saiatzen da. Erakusketaren hasieran ikus dezakegu dago horrelako process room bat delakoa edo, bi artisten prozesuak agertzen direnak, eta bertan agertzen dira bi bideo nahiko esanguratsu. Bada, Stephen Deanen izeba batek, orain dela 60 urte edo egindako esperimentazio bideo bat, koloreekin eta zer ikusten duena, eta beste bat, bere aitonak egindako dokumental moduko bat Iranen. Orduan, horra ere ikus daiteke oso ondo bere jatorrian nondik nora dijoan eta ze memoria daukan berak ere formazio aldetik, bai etxean jasotakoa eta bai eskolan jasotakoa. Eta bestalde, memoria kolektibo hori lehen ere aipatu dudana, ez? Horrelako festetan edo jende elkartzen den leku horietan, esperientzia kolektibo horiek ematen diren leku horietan gelditzen den memoria hori. Esan bezala, esperientzia kolektiboak dira elementu lotzaile horien oinarrietako bat.
Esperientzia kolektiboak oso ongi adierazten ditu Stephen Dean artistak ikusten ari garen Ritual delako gelan. Iruñako San Ferminetan grabatu zen eta lanak errituen alderdi primitibo eta arkaikoen arteko loturak ezartzen ditu. Baina hori ez da esperientzia kolektiboak eta horien oinarria garbi islatzen duen Stephen Deanen lan bakarra. Stephen Deanen Volta deitzen den obra edo. Eta bai, bera egiten duena da nolabait hainbat esperientzia kolektibo edo bideoz grabatu edo behintzat testigantza hori jaso eta horiekin hainbat obra egin, hemen aretoan bertan ikus daiteken bezala. Kasu honetan, bada gainera obra nahiko esanguratsu bat. Ez bakarrik bideoa bera nolakoa den, baizik eta baita ere hemen daukagun eszenografia honengatik, ezta? Berez da, Maracana estadioan Brasilen egindako grabazio bat, baino gehiago, berez, uste dut 15 bat partidu edo grabatu zituela, hainbat leku desberdinetatik edo. Eta, orduan, berari behintzat atentzio ematen dion gauzetako bada, horrelako esperientzia kolektibotan edo jende asko biltzen den leku hauetan ez, nola azkenean oso gauza erritualak egiten diren, ez? Eta izan daiteke zerbait nahiko arkaikoa bezala da, jende asko biltzen da, denak pentsamendu bakar batekin buruan, ez? Kasu honetan, futbol partidua eta bere taldea eta bere kolorea. Eta, horrek sortzen duen mugimendua, eta baita ere, pixka bat, kolorea bera ere, berriro ere kolorearen garrantzia, etengabe ateratzen dena, banderekin ikusten dena, hemen inguruan ere ditugun banderak edo kolore bizi hauek, eta estadiotan ikusten direnak ez, futbol partiduetan. Orduan beretzako nahiko interesgarria da baita ere, azkenean kamerarekin ondo ikusten da, oso ondo ikusten da, zenbat jende dagoen, zenbat jende esan edo, jendetza guztiaren dagoen bilduta, erritual delako horretan edo, baina aldi berean ez, guztiak da masa bat. Guztiak kuadro bat sortzen da azkenean, ez? Kolore desberdinak elkartzen dira eta horrelako figura edo horrelako obra bat sortzen dute persona guzti hauek estadio honetan. Erakusketako beste gela baten gaude orain. Dialem for a Murder izena du Daniel Canogarren lan honek. Izena Hitchcocken film batetik eratorria da. Zinta magnetikoa da animazioaren euskarria. Euskarri bezala erabiltzen duela zintak. Hau da, filmen, zinta garai batean, bobinetan zeuden zintak. Kasu horretan gainera da, pelikula jakin batena, dela Hitchcocken Krimen Perfecto deitzen dena, eta orduan egiten duena da, euskarria zen alen, hau da, zinta hori edo grabatutako hori, bihurtu pantalla. Hau da, bertan proiektatzen da horrelako argi batzuk, eta sortzen du nolabait beste testuinguru batean material original horrekin beste obra klase bat. Gainera, egitura beraren nahiko bitxia da, zen nolabait da horrelako omenalditxo bat edo esan dezagun garai hartako kredituak egiten zituzten pertsonei. Hitchcocken pelikuletan sarritan kredituak diraneko gauza berezia. Eta Hitchcockekin batera asko lan egiten zuen diseinatzaile batek, eta hori da Saul Bass. Eta Saul Bassek egiten zituen horrelako lineak eta horrelako pixkat omenaldi gisa edo egindako obra eskultoriko moduko bat edo. Espazio honetan sartzerakoan ez, badagoela horrelako sentsazio bat ez, askotan beirateekin edo lortzen dena ez, alizetan edo horrelako lekutan ez, argi honiola sartzen den horrelako espazio ilun baten eta batean milaka kolorek argiztatzen duten espazio ez, pixka bat hori izango litzateke. Gela honetan sartzean gu ere obraren elementu bilakatzen gara. Espazio osoa baita obra bat, Canogarren Dialem for a Murder obran eta erakusketa honetako gehienetan gertatzen den moduan. Prozesua ulertu eta ikuslea artisten memoria eta prozesuetan murgiltzeko eta ura ulertzeko aukera paregabea eskaintzen du Processing Dialogue erakusketak. Inolaz ere, ez dio, iesik egiten izenburuari.